Eskola honetan ez dekaten baratzarik, intento batzuk egin zituzten eta da askotan topatzen duguna. Eskolak igual badakatela gogoa eta intentzioa, eta leku batzutan jakintzare bai, baina behar dutela bultzakada hori. Elkartu ginean mate, tekno eta naturreko irakasleak, eta hor aurkitu genuen baratzarei buruzko proiektu bat. Pixkat irizpide batzuk eman eta saio batzuk dinamizatu, eta hemen zerotik, belardi bat zana, lurra mugitu eta baratza sortzeko. Eta iaz hasi ginen ekainean ja lehenengo jarduera bat berarekin egiten. Eta asko gustatu zitzaigun, bere laguntza, ematen dio beste seriedade bate bai, Mikel kanpotik etorri eta jarduera horiek prestatzea. Esperientzia izan da oso polita, entzuten ari gera, geroz eta gehiagotan ze garrantzitsua den naturan estea, ze garrantzitsua den bioaniztasuna bezalako kontzeptuak barneratzea eta ulertzea. Praktikak erakusten digu oso baliagarria dela hori ulertzeko, delako azkenean teorikoki esplikatu ditzakezun kontzeptu diferenteak leku batean bertan ikustea, egitea, lantzea eta ulertzea, eta aktibitate pedagogiko eta divertigarriekin. Orduan ikusi dugu zer atera dan ondo, eta ja asmoa dakagu hurrengo urtean borobilduta ere eskaintzeko ikasleei berdina. Konturatzen ari garena da eskola daukatela kriston eskaria eta kriston gogoa horrelako ekimenak martxan jartzeko, baina oro har ez dagoela nahikoa denbora edo nahikoa baliabide horrelako proiektu batek eskatzen duena martxan jartzeko, ez? Nik 10 bat balorazioa. Bai. Beraiek ja hainbeste denbora damakite beste ikastetxetan eta... Harrera izaten da irakasleen partetik kristona. Beraientzako da kriston askatasuna. 10koa oso ondo daukatelako pentsatuta, bai, eta ematen dizkiguten aukerak eta ere oso aproposak.